Un poco la orquesta. Claro, que tú eres músico prominente. Aitia galdegin zauta. Thank you.
indarkeria matxistaren biktimak gogoratzeko ekitaldi honetan. Ekitaldi hau ez litzateke posible izanen herri erakundeen eta Burlatako bizilagunen konpromisorik gabe. Urtez urte hemen biltzen baikara. Une hau gure jaien zati bihurtuz. Bai, jaietan ere, genero indarkeriaren biktima diren emakume horiek guztiak gogoratzeko gelditzen gara. Urte bereziki mingarria izaten ari den honetan, hildakoen kopuruak nabarmen egin baitu gora. Indarkeria matxista da emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunaren ebidentziari krudelena, bai eta oinarrizko eskubide eta askatasunen urraketa jasaezin eta larria ere. Bestalde eta jaietan gaudelako, jendartea berdintasunarekin konprometitzera gonbidatzen dugu. Baita egun hauetan ere, genero desberdintasunak areagotu ez daitezen. Erasoak, genero estereotipoak, gizonen nagusitasuna jai ekitaldietan, enpleguen eta zainketen sexu banaketa. Bi aldeen arteko harremanak berdintasunezkoak eta baimenduak izango diren jaiak nahi ditugu. Non emakumeek gizonek duten eskubide bera izanen duten festa eta gunez konpartitzeko eta gozatzeko. Haien segurtasuna eta eskubideak gutxitu edo baliogabetu gabe. Burlatako emakumeek eta bisitatzen gaituztenek festan beldurri gabe parte hartzea nahi dugu. Burlatan gozatu, partekatu eta errespetatu. Kalea, gaua, eguna, jaiak, pertsona guztien gozamenerako dira. Erasori gabeko jaiak nahi ditugu. Askatasunean eta berdintasunean oinarritutako jaiak Burlatako herritar guztientzat. Aitortzen ditugu halaber tokiko erakundeak eta kolektiboak eta jaietan erasoak prebenitzeko hainbat kanpaina eta ekimen abian jartzen dituzten mugimendu feministak. Burlatako kasu partikularrean azpimarratzekoa da halaber Burlatako emakumeen kolektiboek egindako lana. Talde horiek aspalditik deitzen dituzte mobilizazioak eta gaur egun gauden bezalako ekitaldiak. Jarraian, udal bandaren El Silencio kantua entzuten dugun bitartean, goratu ditzagun gure zapiak.
Burlatako jaien alde eraso sexistarik gabe, bizi ditzagun jaiak berdintasunean.